Mira ze polita. Hola! Ai, kakoliño, etorri. Etorri, amor. Ze polita. Hola, kokolo. Bueno, egunon, egunon. moldatzen zarien ondo, hartu dozuz bakoitza altzoan. Bai. Eta zer? Hemen ba, hau zatak agabiltzo zerrezkatzen. Bai, uste gozi izango da. Bai, ez? Amaren bila da biltza edo. Bai. Dardarite. Eta badakizue non zauzien? Ba, basondon. Nik ez nuen Bai. ezagutzen tokia. Eta badakizue basondo zer dan? Ez? Ba, bitxo, basondo da fauna basatiaren babesleku bat. Eta hemen dugu guz, parte batetik etxabereak, eta bestetik basati pilo bat. Gure animaliek hiru bidetik datoz. Batetik errekuperazio zentroetatik, bestetik programa berezietan edo berreskurapen programan sartunda dausenak, eta bestetik partikularrak zediduten dozkuesen animaliak. Garrantzitsua iruditzen zait eta politaz azkenean da animali hoiei bigarren aukera ematea, ez? Eta jende unitzek abandonatzen ditu animaliak eta? Bai, badeko guz batzuk. Normalien horrek untxiek, dordoka, kobaiak, horretarikoak izaten diez, eta gero esotiko batzuk ere, hemen deko boa konstriktor bat. Bai, Bai, iguanak, pogonak, eta tilikoak, eta horretarikoak. Pentsatzen dut, abandonatuak eta izan diren animalien kasua komplikatua behar duela, ze azkenean pertsonekin izan duten harremana kasu nitzetan negatiboa izan da. Bueno, azkenien hartzen dugu, egiteko batez be, sentsibilizazio lana baskoletatik eta datozen umiekaz. Urtero ona baia 10.000 ume datoz, konturatzen direz ez zaila da, honetariko animali bate egitea eta zaintzie eta aurrera ataratie, eta bueno. Absurdu betxantzen gazta animali batek harti, jakin baik zainketa bat bikora bela. Eske ikutu aldotxoa zela entxo, super urrin daiz. Eta zergatik hurbiltzen dira inbertze? Ba, begira, hauek biberoia zazitxe dauz. Honek ja, gizakieren kontaktura inde dauz. Ze sensazio polita, zure eskutik jaten ikustea. Oso importantire, bertako animalixak zaintzi, ez? Azkenean, eurek mantentzen deurielako basoaren oreka. Bata, desagatzen bada, bakoitzateko bere funtzioa naturan. Zalako espezixe bat galtzen bara, ja ekosistemi aldatungo da. Claro, guztiz aldatzen da. Pasaden mendeko hasieran oso egoera larrian egon ziren, ze Europa osoan geratu ziren 14 bisonte bakarrik gure moduko zentruetan. Bai. Eta gaur egundeko guzen ia 7.000 hoiek, arazo genetiko batzukaz, bai, aia espezie berreskuratute dauela. Bai. Askotan ez da presitxaten zer dakauen inguru, ze animali, ze landara, eta gaur ikusi dut kiston aberazgarritxasunerakagoela gure ingurun, gure lurretan, eta zainun berdela.